Kaixo guzti, zer moduz? Bideo tutorial honetan erakutsiko dizuet nola gure blogaren kanpo itxura edo azal hori aldatu. Nik ez dakit zuek, baina bueno, nik ja apur bat aspertu naiz gure blogak duen itxura honekin eta apur bat egokituko dut nire gustuetara. Bueno, Josebaren baimenarekin. Horretarako lehenengo gauza egin beharko dudana da web orri baten bilatu Bloggerren azal horiek non dauden. Nik kasu honetan idatzi dut bilatzailean hau, eman diot bilatzaileari eta lehenengo ateratzen den orrira joan naiz. btemplates.com orria. Hemen 2000 baino azal gehiago daude gure blogean dohainik erabiltzeko. Orduan, bueno, hemen joan naiz gai batera, computers, gure blogaren gaiarekin zerikusia duena, eta adibidez hau gustatzen zait, demoan ematen baldin badiot aurre ikusi dezakegu nola gelditu daitekeen gure bloga, gustatzen zait, eta orain egingo dudana da deskargatu artxiboa, eta gorde egingo dut. Kasu honetan ireki dut karpetatxo bat, plantilla gordetzeko, bere izena da hau, eta gorde egiten dut, eta itxi. Orain joango naiz karpeta hori zegoen tokira, kasu honetan D unitatean, blogger plantillak, eta hemen dago. Hau erabili izateko zip artxibo bat denez, lehenengo, hor barruan dauden artxiboak atera behar ditut. Orduan XP-ak badu hori egiteko erraminta bat, asistentea jarraitu, eta ja badaukagu artxibo hori deskonprimituta, eta itxi egingo dugu. Orain joango gera gure blogaren kudeatzailera. Eta ikusiko duzue nola oso erresa den azal hori aldatzea. Joango gera diseinora, eta diseinu barruan aukeratuko dugu edición de HTML. Berak aholkatzen duen bezala, esaten du plantillarekin, jolasten edo aldatzen hasi baino lehenago, bazpada ere, kopia de seguridad bat egiteko gure plantillarena eta hori egingo dugu. Egingo dugu descargar plantilla completa, hau da guk originala daukaguna orain, gordeko dugu, lehen iriki dugun horretan, eta bueno, izena pixkat esanguratsua izateko jarriko diogu originala. Horrela, Joseba haserretzen baldin bada eta ez bazaio gustatzen plantilla hau, beti ere bueltatu ahal izango gara, lehen geneukan plantilla horretara. Bale. Orduan hemen ja ikusiko dugu gure plantilla ja gordeta dagoela. Orain bigarren zatian egin beharko dugu deskargatu berri dugun plantilla berri hori kargatu, gure blogean. Orduan, hemen joango gera examinar. Examinarren barruan hemen daukagu, karpeta deskonprimitua, barrura joango gera, eta kargatu behar duguna, ez dira readme hauek, baizik eta dira, izena. Plantilla hauek dira, dena daukate XML estensioa. Horrela ezagutuko ditugu. Orduan, aukeratzen dugu, irekitzen dugu, eta igo egiten dugu, subir. Hemen esaten digu, holako batzuk ez ditula, gadget batzuk edo ez ditula, widget kasu honetan, bueno, esaten diogu mantentzeko, dena den gero gauza guzti horiek ere egokitu daitezke, ez dago arazorik. Horiek badakigu widgetek edo gadget horiek nola jarri eta nola kendu. Printzipioz hori izan beharko litzateke dena. Goazen ikustera nola gelditzen den gure bloga. Hau da lehen zuen itxura, eta orain F5 edo aktualizar ematen ikusiko dugu nola gelditu zaigun. Bueno,. Ba, ikusten dezutenez, guztiz itxura desberdina dauka. Gehiago gustatu edo ez gustatu, hori ja bakoitzaren gustora dijoa. Baina ikusi dezute behintzat nola itxura hori aldatzea, benetan oso erresa den. Bale, ba, besterik gabe.